Euskararen normalizazioa eta toki garapena uztartzerako saiakerari ekiterakoan, kontzeptu batzuk freskatzea beharrezkoa da. Ekai Zenterren ustez, gurea bezalako lurralde baten toki garapenaz hitz egiterakoan, batez ere garapen kualitatiboa hartu behar da aintzat. Hau da, garapen ekonomikoa eta honen dimentsio soziala. Indar kohesionatzailea duten elementuak aintzat hartu behar dira, eta hor daude besteak beste hizkuntzarenak, euskararen normalizazioarenak. Zein da euskararen lekua toki garapenean? Toki garapenak sustatzen duen enpresa eredua urrun dago garai batean altzairuaren eta burdinaren inguruan sortutako industria asturaren nagusitasunetik. Enpresa hauek gaitasuna zuten herri baten bizitzan goitik behera txertatzeko eta bizitza hori goitik behera baldintzatzeko. Garapen ekonomikorako funtsezkoa zen hauen ekarpena, baina honek gizarte desegituratze bat ere bazekarren. Izan ere, desberdintasunen areagotzea eta osasunarengan zein ekologiarengan eragin negatiboa ekarri zuen. Horrez gain, botere politikoarekiko izan zuen eragina ere handia da, eta botere gatazka politiko berriak sortu zituen. 80ko hamarkadatik aurrera, industria handi horren beherakadak Gipuzkoako enpresa ehunduran eragin handia izan zuen. Eta geroztik, enpresa txikiagoek hartu dute hauen lekua. Enpresa txikiago hauek errotze handiagoa dute, eta garapen kualitatiborako gaitasun askoz handiagoa eskaintzen dute. Garapen estrategia kualitatiboetan inportantzia handia dute, besteak beste, ezagutza sareak antolatzeko gai izateak. Eskualdean bertan edo gertuko eskualdeen artean sektoren arteko osagarritasuna bilatzeak, langileen trebakuntzean alde apostu egiteak, edo teknologia aurrerapenaren aldeko jarrerek. Aldi berean, izaera sozioekonomikodun helburuez gain, ezinbestekoa da faktore historikoak kontutan hartzea, eta baita psikologikoak ere. Komunitate kontzientzia izatea eta balio batzuk eta interes batzuk partekatzaren jakitun izatea, gako nagusietako bat da herritarren, instituzioen eta eragile sozioekonomikoen motivazioa pizteko. Komunitate kontzientziaren funtsezko elementu modura kokatzen da, edo behintzat koka daiteke, euskararen normalizazioaren afera. Bai hizkuntza bera partekatzeak sortzen dituen lotura psikologikoengatik, eta baita ere hizkuntzaren berreskuperapena bezalako proiektu konpartitu batean jarduteak sortzen dituen loturengatik. Honela bada, toki garapenaren ikuspegitik, euskararen normalizazioa fokatzeak ekarpena egingo dio garapenari berari. Komunitate zentzu sortzaile delako, eta hau toki garapen estrategietarako funtsezko osagaia delako. Hau da, elkarguneak sortzeko balio duelako. Euskararen normalizazio prozesua enpresetan behar besteko eraginkortasunez gauza dadin, esplizitu egin behar da gizartearen aurrean. Gaur egun ezin daiteke esan normalizazio prozesu hauek ganorazko indar egituratzailerik dutenik eskualdeetan. Izan ere, enpresetan euskararen erabilera handitzeko egitasmoek trascendentzi sozial txikia dute. Ziurrena, enpresek operatiboki beren barneko gai modura ikusten dutelako, gizartean izan dezakeen eraginaren ikuspegirik gabe. Lan produktiboaren inguruko euskararen erabilera planek, kontsumora bideratutako enpresen kasuan izan ezik, barne harremanei eta barneko lan erremintei erreparatu diete batez ere. Horrek, nolabaiteko barnerako begirada ia esklusibo batera mugatu ditu euskara plan hauek, eta ondorioz ez da eragin kutsatzailerik lortu gizartean. Ez da gizarte ikuspegi estrategikorik gauzatu. Une honetan, enpresen euskalduntze egitasmoak ez dira ugaltzan. Eta euskararen erabilera planok daukaten sustapen neurria bakarra, zuzeneko diru laguntzak, murrizten hasi dira. Honek, atzerakada baten atarian gaudela pentsatzera bultzatzen gaitu. Gauzak honela, euskararen erabilera planek esparru sozioekonomikoan azken hamarkadan izan duten emaitzekin, sentsazio bikoitze izan dezakegu. Alde batetik egiten den ahaleginak fruituak ematen dituela ikusi dugu, eta euskarak espazio berriak eskuratu ditzakeela. Baina beste alde batetik, euskarak ez du edapen orokorrik lortu. Eta hori gainditzeko, enpresen euskalduntzea toki garapen kontzeptuari estuki lotu behar delakoan gaude. Bai behintzat, eskualderik euskaldunenetan, eta hauen artean Gipuzkoa osoan. Hori horrela, botere publikoek laguntza zuzenei eusteaz eta alden neurrian hauek indartzeaz gain, beharrezkoa izango dute honelako prozesuei bultzada politikoa ematea, nabarmentze soziala sustatzeko asmoz. Horrelakorik egon ezean, enpresek hasi beharko dute ibilbide hori. Egiaz, diru laguntza zuzenen beharrak bere horretan jarraitzen du, baina bere mugen jakitun izan behar dira bai botere publikoak, bai enpresak, bai sindikatuak eta baita euskalgintzakoak ere. Izan ere, toki garapen kualitatiboaren osagaietan, normalizazio klabeak presentzia izan beharko du. Egon ezean,
prozesua atzeratu, moteldu eta biderkatze ahalmen txikiagoa izango baitu. Esan bezala, urte hauetan esperientzia azpimarragarriak eta praktika onak ugariak izan dira. Orain, praktika horiek orokortzeko beharra dago eta toki garapeneko politika bihurtzea. Horretan, zeresan handia izango dute foru aldundiek, eskualdeek eta udalek. Elkartze politika horiek bultzatzea berauei baitagokie. Elkargune hauek honaino enpresa pribatuek beraiek bultzatu dituzte, eta egindako ahalegina enpresa barrutik atera eta gizarteratzeko beharra dago. Taldekatzea eskualdeka edo sektoreka plantea daiteke. Bata zein besteak aldeko zein kontrako faktoreak ditu. Adibidez, tokiko beharrei hobeto erantzungo diogu eskualdeko planteamendu batekin. Baina sektoreka planteatzean, erakarmen indar handiagoa izan ahalko dugu, hori gauzatzeko beste enpresa dauden sektoretan behintzat. Zenbait eskualdeetan horrelako artikulaziorik ez dago, baina enpresa arloko hizkuntza politikak ez dituzte soilik diru laguntza zuzenak lortzera bideratu behar, transzendentzia soziala areagotu eta elkarguneak bilatzera jo behar dute. Toki garapenaren osagai bihurtzekotan, kontutan izan beharko da tokiko ekonomiak bultzatzeko beste bideetan ere hizkuntzari lotutako politikek lekua egin behar dutela. Bukatzeko, langileen euskarazko trebekuntza gauzatzeko zenbait pausu garrantzitsu izan daitezkenak zerrendatu nahi genituzke. Ezagutza euskaraz partekatzeko mekanismo gehiago ezartzea, langileen gaikuntza euskaraz izatea, euskarazko lanbide heziketa arautuaren aldeko apustua egitea, eta teknologia bultzatu eta horrekin batera honen hizkuntza irizpideak finkatzea.